Joan den astean, munduko eskiatzailerik onenek bat egin zuten Lleidako Espot udalerrian telemarkeko munduko txapelketa jokatzeko. Espot eski estazioak itxurarik onena erakutsi zuen elur berri bikainarekin. Dos izeneko pistan jokatutako estilo klasikoko probaren irudiak dituzue. Lehen zatiak eski alpinoko eslalom erraldoiaren antza du, baina jauzi batu erdibidean eta azken partean 360 graduko bira bat egin behar da. Helmuga berriz, iraupen eskiatzaiek bezala zeharkatu behar da. Tobias Müller alemaniar gazteak erdietsi zuen garaipena favoritoei alde handiarekin nagusituta. Nesketan Amélie Reymond suitzarrak irabazi zuen. Raquel Bau, Negukirolen Espainiako Federazioko kidea eta Tomas Testillano Madrildarra, 12. eta 21. izan ziren urrenez urren. Eta azken txapelketa zuten biek, izan ere lehiaketa alde batera uztea erabaki dute, ibilbide luze eta emankorraren ondoren. Bigarren proba, sprint paraleloa, estadi pistan jokatu zen. Eta beste behin ere Tobias Müller alemaniarrak ez uste eman zuen eta finalean mendean hartu zuen Chris Lau favoritoa. Nesketan Amélie Reymond finalera iritsi zen berriro, baina oraingoan ezin izan zion Sigrid Raikus norvegiarrari irabazi. Azken egunean, sprint proba jokatu zen eta 3-3 Tobias Müller alemaniarrarentzat. 20 urterekin 3 urrezko domina erdietsi ditu eta munduko txapelketako izarra izan da. Elur zaparradek eta lainoak ez zuten eraginik izan proban eta normaltasun osoz jokatu zen kalitate ezin hobeko elurraren gainean. Nesketan, berriz ere nagusitu zen Sigrid Raikus norvegiarra, finalean Amélie Reymond suitzarrari irabazita. Bien artean urrezko eta zilarrezko domina guztiak lortu dituzte emakumezkoen bakarkako probetan.